Amabi zulo denera, jende mordoa hurbildu zen goiz hartan Txominen etxera. Autoa etxe parean utzi eta korrika abiatzen ziren barrura. Jendea korrika usteak, ikusteak, soseguz betetzen zuen Xabi. Bazirudielako kaltea konpontzenko lagitasunak zirela haiek. Eta horrek eriotzak erremedioa izan zezakeelako sentimendua pizten zion. Bat batean, horren beste, jenderen lagitasunari esker, bizirik agertuko zen Txomin. Alkandora urratuta, ileak ajotuta, nahas baina bizirik. Baina lagitasun antzuak diren, autoa etxe parean lasai utzi eta oinez joan ordez jendeak horrika erortzen zen, baina horrek ez zuen ezer aldatzen. Gero Ainara agertu zen, eta oihu egin zuen iritsi begiak agurtzeko. Aitaren heriotzaren berri izango ote zuen galdetu zion Xabik bere buruari. Neskak eskumuturarekin ezpain ertzetik erortzen zitzaion lehdea xikatzen zuen bitartean. Xabik musu eman nahi zion, baina beldur zen, ez ote zion neskari ez zekienaren berri emango. Zer zekien eta zer ez, misterio handia zen. Bizikletak hartu eta etxe inguruan zegoen lur azpiko igarobide batera joan ziren. Maiderrek eta Gotzonek zigarroak errenai zituztelako. Eta han azaldu zien zekien guztia. Aita bere lagun baten etxean Realaren partidua ikusteko atera zela. Irten aurretik zerbait aipatu zuela, egun haietan auzoan jende susmagarria ugari zebilelako. Xabik ongi zekienez. Eta irten orduko motor batean zioazen bi lagunek tiro egin ziotela metraietaz. Autotik etxerantz korrika amildu zen, giltzak eskuan besoak etxerantz zituela, salto egiten ariko balitz bezala. Orain ez dakit zer egingo dugun, esan zuen, ezpainak dardarka. Eta denak isilik, zer erantzun eta zer egin jakin gabe. Etxera itzuli zirenean, han segitzen zuen Txominek klarionezko siluetak. Baina autoak gainetik igarotzen zirenez, ertzak urratzen hasiak ziren. Bizikletarekin gainetik pasatu ziren aurrak ere, eta gero itzulia egin zuten eta berriz pasatu ziren. Baten batek marrazki makabro hura ezabatzeko agindua eman izan balie bezala. Txominen heriotza giroa gaiztotu zuen iparraldean, bereziki Hendaian, eta zehazkiago Ugartetarren etxean. Zaila zen galera hura onartzea, are zailagoa etor zitekeena asmatzea. Horregatik pasatzen zituen aitak, arratsaldeak, gortina baztertuta leiotik kanpora zelatan. Etxetik irteteko adoririk gabe. Aurrek beren bizitzarekin segitzen zuten, ahal zuten neurrian behintzat. Zailena Gotzonentzatzen, tematuta zegoelako punkia izaten, eta mugimendua geroz eta ez ezagunagoa zenez, eta geroz eta ospetsagoa zeukanez, etxean ezin baitzuten semearen erabaki ura eraman. Kalean eskean eta mozkorkerian, ibiltzen zirela konbentzituta zegoen aita. Printzipio hori gabeko jende gaizkilea zela, drogazalea eta euskalo, zer gehiago. Gotzonen estrategia dena ukatzea zen, ez ikusiarena egitea, baina laguzko jakan zintzilik zeramatzan kate horratzek eta militarren botek ez zioten oharkabean pasatzen laguntzen. Jarritzak ilea ganoraz, esango zion aitak.